Ni ikastola toki bat nun lagun artean oso gustoa sentitzen itzana, nire toki bilatzeko leku bat, eta ikasketa aldetik asko ikasi genuen toki bat eta garai batzuk. Eta behar harrituta gelditzea, porque guri zarrago ikuste digulako, baina gu kontatzen jaunen ikastola etortze ginela, andereño horiek, oain andereño dianak gure lagunak izan ziala, o gure ikasgela berdinen egon ziala. Esaten jaunen maixu batzuk oaindikan segi ite duela, oaindikan ez dialako jubilatu, ez? Gure maixuke berdinak izan ziala, eta askotan hitz egite dugu, bai toki jataz, bai ikastola bizipenak. Guk hasieratik pentsatu genuen ikastola ekartzea euskerakiko dakan erantzunkizun horrekin bezala, seguru nago beste ikastetxetan saiatzea, baina guk Orioko ikastola ezagutu genuen, guk badakigu hemengo metodologia, badakigu zertan saiatzean eta zer dan garrantzitsua esango dugu, eta guk parte izan nahi dugu balore horietan. Zua oso gustua etortzea eta gero etxea ekartzen ditu beti ben gertatu zaizkioen anekdota horiek, beti daka zerbait kontatzeko, andereñoan gauzak, kantak, indituen marrazkik, indituen antzeslan txikik bezala, beti dago zerbait umiantzako, zerbait ondila bihurtzea umiantzako, orduan etxea ekarri eta beha kontatzen dituenen guk guztua ditugu. Tokik, umentzako jarrita dauden tokik oso zabalak izatea, gelak zailkatuta ez eukitzia, eta hori dena nik uste oso aberazgarria dela umentzako asko askatasun gehiokin ibiltzea. Nik esango nuke lasaitasun gehiore badakela, edukatu bezala diala. Pila bat gauza bilatzen ditue, guk leheno ez geneuzkan erabilera horiek izango dugu. Eta guk ikasitugu, noski. Baina gure garaien pixkat atzea gelditzen haste bat zinen, gero atzeo gelditzen zinen. Eta gaur egunen umetan ikuste dugulako gehien bat, alkar laguntzea. Eta pixkat atzea gelditzen nahi den, arei behaiek laguntzen joe. Eta momentu nauzarta ez da nahi, behaiek laguntzen joe. Eta hori pixkat hemen baldin mazadu zeitu nik ustezu.